barik hemen zeren goen dela 20 minutu edo olaz, entrenamentu euki dute hemen ipuruan, eta guain goran dare bazkaltzen, bale? Bueno, gutxi gehiago, leku jarrita gare ordenen, orduan hasten nire, bat, bi, hiru, lau eta hola, eta bakoitzak bere leku edauke, eta ikusten dezunez, zapatillak, txampletak eta gana presto eukitzen due, guain ez dago, ze justo entrenamentu euki due, eta arropa guztiak due, eta eraman indua, normalen eukitzen due, hangoa da, kanpoko taldea mankilloa. Bueno, hau Paibar esango dugu, ez? Gehien bat, esolauta garen jokalari, eta gero askotan, egun batzutan ez dute ditu kanpoko entrenamentua, eta iken dute hemen entrenamentua ariketekin, bale? Edo inkluso bi Baloia, ariketak ikiko. San Lorenzo ikastetxea etorri da, eta Elgoibarko ikastola. Gogoratu behar dugu, aurten da bigarren edizioa, lehiaketaren bigarren edizioa, eta iaz Elgoibarko ikastola irabazi zuen lehenengo saria. Orduan, bueno, ona. Etorriak etxe hontara ipuruara eta mila esker zuen bizitagaitik. Hurrengo asteetan, amendik pasauko dira, totalera 11 ikastetxe. Eta etxe bakoitzak zuekin duzuen moduan, beran proiektu bat aurkeztuko zuen, bideo bat hain zuzen. Guk eskuratu ditugu ja bideo guztiak, eta esan beharra dago oso goi mailako lana egin duzuela. Zuek ere bai, noski, zorionak, beraz, lan hori. Espero dut, mondo zuen bueltatxo hau iburuati zuen gustuko izan dela, da badakizue gaur zein da gauzia, euskeraren baloria. Euskeraren baloria gero zehaztasun gehiagokin kontatuko zuen, baina ipuruan obra batzuk etxen ginela agertu zen baloi bat. Eta baloi hau magikoa da. Gu probea egin dugu hemen gure etxe barruan, eta euskera zein eskero futbolia jokatzen denean, baloia indartzu, osasuntzu eta bete-beti ganeoten da. Ostera, entrenamentuetan edo gure jokalariak bain dutila bain eskak, erdeaz eskero, baloia ahuldu, aizia galdu, moteldu, eta gero, gure jokalariak euskera ziznidanean indar gehiagokien jokatzen dabe, da baloia moteltzen danean gure jokalarizen indarrabe moteldu etzen da. Eta emaitzak horrek ondorio izaten dago geroko emaitzetan. Orduan, amendik aurra badakizu, importantia da futbolia jokatzea da kirola egitea, eta horren beste importantia da euskera egitea. Laster, handendik pasauko dira, segiduan, gaurko benetako protagonistak, jokalariak. Adio, zeurak ere gauza garrantzitua dauzkate zueri kontatzeko. Ia egun politxa pasatzen duzuen ipuruan, badakizue, segi euskeraz, haupa Ibar eta gora euskararen baloia. Animo! Odei, Arrillaga eta Ane Campo. Laian, gauza harri bat aurkitu dugu. Mikelek izan duen bezala. Kutxa zahar batean, baloi berezi bat zegoen. Ez da edonolako baloia, ez. Hau euskararen baloia da. Eta kontatu behar dizuedan historia oso berezia da. Bueno, gu asko pentsatzen egon geha, ez? Baloia hau ban zenekin zuen, o nundikan etorri izan. Eta bi hau Orduan behaz, auzoko batek baloi berezi bat asmatu zuen. Eta bakizu ezer, baloi honek euskaraz arnazten dugu. Bai, ondo entzun duzue. Baloiak, baloia eskuetatik eskuetara
baloiakin eta euskaraz hitz egite duenean, jokaldia hoetan datzen jala, partiduak irabazteko gertuago egote dela, eta baloi honek ikusi dugu indarra emate dugula, eta euskaraz hitz egiteak bai, eta ikusi dugu horrekin magikoa dela. Beraz lagunak, badakizu zer egin behar duzuen. Euskaraz hitz egin, jolastu eta gozatu. Horrela, euskararen baloiak beti bizirik jarraituko du. Bitalde. Azkena. Adira bi bertso bat. Taldekide batzuk ez dakizela euskaraz, orduan erderaz etxe beurakin, baina, bueno, zeiatzen nahi euskaraz dakizien taldekideak ere bai euskaraz. Da familiakin euskaraz hitz egite, ekipoa, deiek esan duen bezala kanpotarra daude, baina bai mutia eta bai neskak klaseta jutegia euskara ikasteko eta euskara bultatzeko eta hoxe, egunerokotasun batian beti euskaraz. Bueno, itzen dute galderak, zuek be bai. A ber, San Lorenzoko ikastetxea 10 galdera prestatu ditu, ez? Eta baloi txikia, iztegi